Mateo txistu. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan herri batian, apaiza bat. Apaizak Mateo izena zuen. Apaiza honek bere zereginak oso ondo betetze omen zitun. Elizeko bizimodua txukun zamakin. Eta bere zereginak bukatze zitunean, aixialdirako denbora asko gehatze zitzaion. Eta Mateok, apaiza honek, bazaukan zaletasun bat. Eiza, nola disfrutatzezun eizian. Hartzezun eskopeta ondila, hartzezitun zakurrak eta eizea jutezan. Ta gainea, Mateok zakurredi txistu iteko modu berezi bat bazaukan. Eta herri osuak ezagutzen zuen. Eta alaxe, Mateo txistu deitze ziren. Ederki bizizien alaxe. Urtiak pasazian paketasun hortan. Baino nola utzi bakean bizitzen ba jendiari? Zean zebilen deabrua. Eta ikustezun Mateo txistu eta herritarrak alaxe biziziala eta hoi ezintzunean man eta pentsatuzun Mateo txistu zirikatzia. Eta alaxe zaldun dotoren baten kixan. Jantzi! Eta Mateo txistun aurrean agertu zan. Egunon, Mateo! Eta Mateo txistu zan. Egunon, zerta etorri zea? Ni zerta ez! Eze, tordun zeati zaude hemen, deabru hori. Deabru eman zion amorra zeiuakin, eta lotxatu eta harrapatu zulako junintzan. Baino etzan pakien gehatu, deabroa pentsatu haitu zan denboluzian, nola eroiarazia paisaua tentazion batian. Eta ondo pentsatu zuen. Bai hoxe, ze goiz batian, Mateo txistu, apaiza, meza amatena izan. Betiko moduan. Herritarra txintxo meza entzuten. Eta lako batian, sakristian, untxi bat agertu zan, deaurra zan, untxi jantzita. Sakristi janeokitzen zituen apaizak bere zakurrak ondolotuta. Eta zakurrak ikusi zutenien untxila, jaikizien da katiti tira eta zaunka batian jarri zian. Mateo apaiza! Meza maten aizala, entzun zitun zakurra haien zaunkak eta ezautuzun bai zaunka eta zantzun. Haien, hor bada zerbait. Eta izue, meza olaxe, plast, utzizun. Meza eta jundatzen jende guztia. Antxe gatuzun, zea pasatzea. Eta apaiza, atea zan Elizatik, sakristia juntzan. Eta ikusi izun untxila ziola antxea atian. Eta handu, buelta erdi hartu, eta nola juntzan abaila batien. Ordun, Mateo txistuk gehiago aguantatu ezinik, eskopeta ondila hartu zuen, zakurrak askatu zitu, eta anjuntzien eizian, zakurra zaunkaka, bueno, eta untxila korri aurrea, eta Mateo txistu atzetikan, eta txistuka. Ba juntzan apaiza, eta gehiagoetzan agertu, baina gerostikan, tarteka, Mateo txistu, entzuteala hortik ziar basuan. Eta alabazan edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila zure herriko plazan.